Uztailaren batean hasiko dugu aurten Santiago hondartzan denboraldia, Debako hondartzan, eta esatea, denboraldia bai Aldundi eta herriko hainbat eragilerekin prestatu dugula, eta gure helburua edo izango da hondartzaren funtzioa dinamikoa izatea. Bertan, osasun neurriak eta segurtasun neurriak mantenduko direla bermatuz, eta horretarako irizpideak jarriko dira hainbat panel desberdinetan. Bai Aldundiak egin duen paneletan eta bai udalak aterako dituen panel desberdinetan. Esatea ere, horretaz gain, edukiera neurtu egongo dela, edukiera hori diputazioak astiren laguntzarekin egin duen aplikazio baten bitartez kontsultatu ahalko dela eta ordu erdiro aldatuko dela edukieraren informazioa. Horretaz gain, Sorosleen torreta nagusian bandera desberdindu bat egongo da, bandera triangular bat, nun horrek adieraziko duen hondartzako edukiera zein den momentu oro. Aurtengo hondartzako ordutegia denboraldi osoan goizeko 11:00 arratsaldeko 7:00 arte izango da. Ordutegi horretan ezingo dira taldekako kirolarik egin. Bakarrik banakakoak baimenduko dira. Hala ere, hauek ez dira onartuko itsas gora dagoenean. Itsas goran ere ezingo da itsas ertzetikan paseatu. Instalakuntzei dagokionez, aldaketa batzuk egin dira. Ohiko dutxak beste batzuengatikan ordezkatu dira, segurtasun neurriak bermatzeko. Plaza Nafarroako komunaren garbitasuna, maiztasuna handitu egin da. Eta bakarrikan pasarela bikoitza jarri dugu hondartzako sarrera nagusian. Orain arte aldagelak zianak, orain sorospen zerbitzua egongo da. Eta normalian hondarrian egoten diren zakarrontziak pasealekura atera dira nolabait desinfektatu ahal izateko. Eta gainera pedala dute ezerrez manipulatzeko. Eta gero, playa da, edo hondartza dinamikoaren kontzeptuari lotu nahi ez, ezingo dira norberaren sombrilla jarri hondartzan. Egonaldi laburragoak bermatzeko. Azken hilabetetako egoeraren ondoren, uste dugu herritarrek hondartzaz gozatzeko eskubidea dutela, bai bertakoak eta bai kanpotik datozenak. Hala ere, segurtasuna oinarritzat hartu behar dugu eta horretarako udalak bitarteko guztiak jarriko ditu. Hala eta guztiz ere, garrantzizkoena jendeak zentzuz jokatzea izango da, izan ere kontuan eduki behar dugu COVID-19 gure artean dela eta danoi dagokigula arduraz jokatzea. Hortaz, jarraitu mesedez, osasun agintarien aholkuak eta baita udalarenak.